Lizarraga Sakanako Ergoiena udalerriko kontzejuetako bat da, eta 180 biztanle inguru ditu. Herri txikia izan arren, gai izan da bere energia sortu eta kontsumitzen duen mikrosare bat martxan jartzeko. Etxarriaren asko eseki enpresak aurrera eramandako proiektua da hau, Nafarroako gobernuak diruz lagundutakoa, Sakanako Garapen Agentziaren aholkularitzarekin. Proiektu hasi zen Lizarragako kontzejua ur zerbitzua mankomunitatearen barruan sartu zenean, ur deposito bat erabili gabe geratu zen. Beste alde batetik, energiaren inguruko azterketa bat egin zen Garapen Agentziatik, eta hor ikusi zen aldi berean gasto energetiko altua genuen udal guztiok Sakana mailan, Lizarragak ere. Orduan, potentzialidade batetik eta behar baten uztarketaren arteko ideia bada Lizarragako mikrosarea. Bailararentzat adibidea izan da. Demostratu duelako ideia on batekin, txiki batek lan asko eginda gauzak aurrera ateratzen direla. Lizarragako mikrosarean, ura goitik bera mugituz sortzen da argindarra. Izan ere, ura bertako urbiltegi zaharrean pilatzen da, eta aldapan bera askatzean turbinetik pasatzen da argindarra sortuz. 100 metro berago, urbiltegi berri bat sortu dute, non askatutako ura jasotzen den. Urbiltegi berriaren ondoan, 20 kilobatioko potentzia duten eguzki plakak daude. Mikrosareak argiteria publikoa, kontzejuaren etxea, elektrizitate autoentzako errekarga puntua eta herriko bestelako kontsumo puntu batzuk elikatzen ditu. Sortutako argindarrarekin, herriko argindar kontsumoak elikatzen dira eta energia sobera badago, berriro goiko biltegi zaharrera igotzen da hau. Proiektu honen bitartez, energia berriztagarrien erabilera handitzeaz gain, Lizarragako kontzejuaren energia kontsumoa eta gastua murriztu da. Energia garraiatzeko eta banatzeko galerak ere murriztu dira. Mikrosarearen bitartez gainera, herri berde eta berritzailea bilakatu da Lizarraga eta ondorioz, bertako erakarpena handitu da. Proiektuak bere gain dakarren beste onura garrantzitsu bat, herriko zerbitzuen hobekuntza, lansorrera, eta herriko energia kudeak eta propioa lortzea izan da. Lizarragako herritarrek gauzatutako auzolana beharrezkoa izan da mikrosarearen proiektua martxan jarri ahal izateko. Izan ere, herriko errekurtsoak aprobetxatuz eta behar bat zegoela ikusita, auzolanean aritu ziren mikrosarea sortzeko obren zati batzuetan. Dudarik gabe, proiektu eredugarria da ez soilik zentzu horretan, ingurumen inpaktu eta energia gastu murrizketan ere. Batez ere gastu elektrikoa murriztea horrek dakarren aurrezpen ekonomikoarekin, baita ere gure energia guk kudeatzea, baina bereziki gure baliabideekin, hau da eguzkiarekin, urarekin, eta herriak zeukan depositu zarrarekin gure kontsumoak asetzea. Herri berdea bihurtu gara eta Sakana mailan eredugarria gara eta baita ere Nafarroa mailan. Lehen ekaitzarekin edo elurrarekin argirik gabe geratzen ginen, baina proiektu martxan jarri denetik ez da horrelakori gertatzen. Eta honena da, herritarrek ulertzen dutela energia nondi datorren eta harro sentitzen dira proiektu hontaz beraiek parte hartu dutelako auzolanen bitartez.